Lauterdikoarekin Martinez de Irujok denboraldi ezin hobea burutu du. Binakakoa eta buruzburukoa irabazi ondoren Aimar Olaizolaren nagusitasuna usteko gauza izan da Kaiolan. Ospakizunak Balentriaren neurrikoak izan dira. Eta ocasión era digna de celebrar, ¿no? Merezi zuen ospatzea. Oso gustura egon gara, berandura arte, eta oraindik txapela gozatzen jarraitzen dugu. Disfrutando la chapela. El 4 pues me hacía especial. Lauterdia irabazteak ilusio berezia egiten zidan. Aimarri irabazteagatik. Kaiolan nagusi da, baina ikusi da ni ere irabazteko gai naizela. He visto que también puedo ganar yo. Urrun dago urriak 26, Xalaren kontra galduta, hasi baitzuen bidea aurtengo Lauterdian. El día que perdí con Xala me vino bien, ¿no? Galtzeak mesede egin zidan, erne egoteko. Y hubo uno que me dijo Eta batek esan zidan, gaur galdu duzu, baina txapeldun izango zara, eta asmatu egin du. Tenía razón. Sufrimenduan ospe aurkitzen ikasi du Iberokoak. Aurtengo lehen bi txapelak ezker eskuko arazoak zituela erdietsi zituen. He sufrido muchísimo. Asko sufritu dut, etxekoek bakarri dakite zenbateraino. Baina Baina enaiz deskuidatu, entrenatzen gogor jarraitu dut eta hor egonda gakoa. A la hora de entrenar, y esa ha sido la clave, ¿no? 8 urte geroago, Irujok 3 txapelak irabazi ditu. Balentri hori bitan lortzen bakarra da pilotaren historian. El golpe que tenía Irujo en el 2006 cuando ganó. 2006an neukan kolpea ez daukat orain, baina beste gauza batzuk bai. Eta uste dut orduan baino hobeto nagoela. Que ahora estoy mejor que antes. He ganado todo lo que se podía ganar. Irabazi daitekeen dena irabazi dut. Baina orain 2015ari begiratu behar diogu. Aurtengoa bezain gogorra edo gogorrago izango delako. Lo que ha sido este.